izan naiz. Eta gaur lau eskutako abesti bat eskainiko dizuegu. Espero dugu gustatzea. Kaixo, ni Udane naiz eta oso zuria jokoek.
Kaixo, gu, Irati, Kakin eta Ezra eta gaur bi kantariko joko ditugu. Arratsaldeon, Iana naiz. Eta ni Arantza naiz. Hemen jo behar dugu Arantza.
Arratsaldeon, garatzen hori, eta Julen ere irakaslea, eta Fandango herriko da joko izan. Eta orain denak batera egun dantzantik joko dugu.
Kaixo Irina naiz eta xalo jokoen pianoa. Kaixo, ni Ander naiz eta gaur deiko jokoa dut.
Silva Gorozegi naiz, eta orain oinaz ez joa dut.
Atxaldeon, guaren eta uxuerrear eta gaur pupurri bat joko izan. Zuen gustuko izatea espero dugu. Ordizi hau zureza da, altxeta eizu dantza.
gustatu zaizuelakoan, amaituzat emango dugu gaueko kontzertua. Eskerrik asko etortzeagatik eta aurrengo entzunaldietan elkar ikusten dugun. Mila esker. En la confianza de que hoy os haya gustado la actuación, damos por finalizado el concierto de hoy. Muchas gracias por vuestra presencia y os esperamos en las próximas audiciones. Muchas gracias.